Bueno, ba, jarraituko dugu, ja, lehen saioa edo amaituta, esan bezala gure azken helburua udaletako hizkuntza politikak prisma desberdinetatik aztertzea da, izan ditugu bi aditu eta bihar goizean ere lehen gorduan hirugarren bat etorriko zaigu, gainera, bueno, saiatu gara hiruren artean nolabaiteko zagarritasuna aurkitzen. Eta orain bagoaz urrengo txandara. Esaten dugu eta esan da azkenean politikek herritarrak izan behar dituztela ardatz, ezta? Eta herritarrak erdigunean jartzen ditugunean, pues eskubideak hartu behar dira kontuan eta nola ez hizkuntza eskubideak ere lehentasun bihurtu behar ditugu. Hortaz, udalei dagokienez horrek badakar besteak beste zerbitzuak euskaraz albidetzea. Hemen eskarmentu handi eta luzeko bik teknikari jarriko ditugu elkarrizketan. Hori esaten denean ja badirudi adinare aipatzen dugula, baina bueno, nik horregatik esan dut eskarmentu handi eta luzeko bi teknikari jarriko ditugu orain elkarrizketan. Eta egia da, bueno, beraiek, beraien eskarmentu bide luze horretatik ez, ba, zerbitzuak euskaraz emateko, bueno, pues, ze estrategia, ze baliabide, ze oztopo, ze zirrikitu, hori guztia partekatzeko eskatuko zaie. Eta, bueno, nik esan behar dut, justo beraiekin, pues, bestekin bezala, alako saiotxo bat egin genuela, oin dela bi aste, eta, bueno, ikusten da, teknikariak ez ezik, ba, ekintzaile ere badirela. Iñaki Arruti eta Idoia Zabaltza ditugu gurekin, lehena, biologian lizentziaduna, Lasarte Orian bizi eta bertako udaleko euskara zerbitzuko arduraduna, hizkuntza plangintza diplomatua eta gero, bueno, bertako izne diplomaturako irakasle izandakoa, irakaskuntzan ere ibilia Bergarako Uneden, UESik antolatutako euskal kulturgintza transmisioko gradu ondokoan, Garabide elkartean antolatutako aditu eta hizkuntzari buruzko gidaritzan ere bai, aholku batzordeko kide izandakoa Eusko Jaurlaritzan eta Gipuzkoako Euskararen Foroko kide 2020-tik. Eta aparte, ondo dakizuen bezala, udaletan zabiltzatenok, ba, udalen hizkuntza politiken inguruko udaltop jardunaldietan ere borra antoratzaile ibili izan da. Hainbat ikastaro eman izan ditu, zuzen linguistikoari buruz, hizkuntza plangintzari buruz, hemen aizu, etenak deno dakago gure zera. Eta Euskaren egoera Lasarte Orian liburua ere argitaratu zuen. Idoia Zabaltza, Garate, irakasle ikasketan diplomaduna da, euskalgintzatik dator, AEKako alegia helduen euskalduntzean ibilitakoa, eta 89 geroztik, AESKOako batzarre nagusiko eta goizko udaleko euskara teknikaria da, gero berak azalduko digu, bueno, zapur bat zein den bere lan jardun edo lurralde eremua. Eta horretaz gain, euskalgintzarekiko lotura ere badu, Agoizko Karrika Euskara Taldeko kidea delako sortu zenetik. Bueno, esan bezala, bi errealitate desberdin, batetik hori, herri handi bat, Gipuzkoa maila, ba, herri handi batean diharduen zera teknikaria, eta ematkuntarako, lehen aipatu bezala, babes juridiko, nola baiteko babes juridikoa duen Lasarte Oriako teknikari, eta bestetik, ba, babes juridiko eskazagoa duen herri txiki eta isolatuagoetan jarduten duen Idoia Zabaltza. Agian azteko bai eskatuko nizueke laburki badare alako radiografia txiki bat matea, zain dute asko dintzat agian ezagunak izango dira, baina bueno, gutxienez hori bai orain, bai gero, bai, eta bai bihar, politikariak elkatzen ditugunean, alako radiografia txiki bat, besterik jakiteko, bueno, nongo katzen diren baino, zein den zuen realitatea. Ruan, zeinak izegu hazi, gero, Idoia? Ba, nik neuk, igual. Bueno, komentatu duzun bezala, ni herri txiki batzuetan naritzen naiz, 10 udalerri dira, 10 udalerri horiek ez dira euskararen legeak ezarritako zera zonifikazio horretan ere modu berean kokatuta juridikoki, baina oso desberdinak zera elkarren artean. Horietako 9 badira Aezkoako ibarrekoak,
herri txiki txikiak dira. Eta horiek, bueno, Nikola unitate bezala hartzen ditut, izan ere hori badute komunean entitate bat, Azkoako batzarrea deitzen dena, eta ni aizuzen ere horrekin badaukat lotura zuzena, eta 8 udalerri horiek, gehienak izango ditu 200 biztanle, txikienak 21 edo, eta denak dira udalerriak. Sozioekonomikoki gainbera doaz, biztanleak galtzen ari dira, baina ez hori bakarrik ere, egitura soziala ere horrekin batera joaten da. Landa giroko herriak dira, abeltzantzaz eta turismoan nagusiki bizi direnak, eta bueno, komentatu duten dudan bezala, hori egitura soziala ahula dute. Eta Goitzek berriz baditu 2700 biztanle, herri industriala da, biztanleria gaztea du, esan daiteke, bueno, eta badu egitura sozial sendo bat eta kulturalki ere bizia da, eta hori, badu ere biztanleri, bueno, azken urte hauetan, kanpotik etorritako, osea, biztanle ehuneko 20 badira atzerritarrak ez bakarrik hori estatukoak, baizik eta munduko, beste leku askotatik etorritakoak. Eta gero, ez dakita, egoera soziolinguistikoari dagokionez, ba, Aizkoako herri horiek badaude eremu euskaldunean, badute ezagutza tasa, bueno, Nafarroko gobernuak 2018-ean egindako ikerketaren arabera estimatzen du 27%, euskaldun oso, eta 17% eta piko euskaldun hartzaile. Eta, bueno, esan beharra da, hori ere importantea baita, badagola eskualdean eskola bakarra, ibar hori eta inguruko beste ibar batzuk hartzen dituenak, eta hor, de eredua da, dagoen eredu bakarra, eta beraz horren eraginez edo ondorioz badugu 16-30 urte bitartekoen artean 100% euskaldunen tasa. Azken urte hauetan ordezkatze prozesu bat izan da, euskalkia edo mintzaira propio izan zuelakoa ezkera, eta hor batuak hartu dio lekua, oso hiztun gutxi gelditzen dira momentu honetan, eta bueno, atxikimendu handia dio jendeak euskarari, hori horrela. Goitzek berriz eremu mistoan dago, aurre Pirinioko herria da, aurten bukatzen ari gara guerari buruzko azterketa soziolinguistiko bat gure herriak bizi izan dituelako azken urte hauetan. Bueno, aldaketa izugarri handiak eta ez genuen ezagutzaren inguruko daturik, ez, bueno. Eta lehen aipatu dudan ikerketa horretan, Nafarroko gobernuak estimatzen zuen aurri Pirineo osoan ezagutza 20%-koa zela, eta aldiz ikerketa honek eman digun emaitza da 25% dira goizko euskaldun. Eta 10% euskaldun hartzaileak. Eskolan eredu anitza, osea, dauden eskaintza osoa edo dago A, G eta D eredua. Badugu momentu honetan 67% eskolatutakoen ikasleak eredu horretan. Aldatu datu horiek izan dute azken bulada honetan bilakaera, izan ere duela urte batzuk kopuru hori edo portzentaia hori bazen altuagoa, baina orain etorri den kanpotik etorritako horren eraginez ba jaitsi da hori. Horrek eman digu 16-30 urte bitartekoen artean 70% izatea euskaldun momentu honetan, baina gero horri buruz ere komentatuko dugu. Berreskuratze prozesu bizian dago, beraz,
Eta, bueno, hor zailtasun handiak ditugu, euskaraz jabatzeko zera zailtasunak bat transmititzeko, eta euskara, osea, euskara transmititzeko eta euskaraz ere transmititzeko, ezta? Eta ere herrikoen artean ez dakit, euskara ongi baloratua dago eta jendea euskararen aldeko zera jarrera erakusten du. Zerrek asko Oñaki? Bueno, nik motxagoan ingoet, egunon. Bueno, Lasarte horia da hemendik 9 kilometroa dagoen herri berri bada, 86an sortutakoa. Bidegorri oso polita dago, hemendik antak, araino juteko nahi dezuen ontzat. Ikuste zaituzte, etorri jotarrak, zumaiarrak, gazteiztarrak, donostiarrak, bakit gehienok area jute zatela turismoa egitea, Lasarte horiara, zorri turistikoa da. Eta, bueno, hori da gure ezaugarri nagusia. Gero hortaz aparte, ez dakiz esan, 18.000 biztan lehitu, 145 da 86ko datuen arabera, o 2016ko datuen arabera euskalduna, 118 hartzailea eta 137 inguru euskara ez dakina, ele bakarra edo kategoria hortan sartuko genukena. Udalerri buruz hori, udalari buruz, esan ezaugarri berezi bat edo udalerriarekin oso lotuta, oso etorkin kolpe handi bat izan zuen herri bada, nik askotan komentatzen, 60ko erroldan ematen du 4.000 biztanle zitula eta 76koan 17.000. Horrek esan nahi du 16 urtean laukoiztu baino gehiago intzala biztanleria. Nik uste horroi dala Lasarteen marka nagusia, turismoan agezurra zen, etzate konturatu baino. Eta, bueno, zesan, horrek herriaren komposizio soziopolitiko linguistikoan eragin gehien eukiduna segurenik hori izango zen. Alderri sozialistak irabazi ditu udal hauteskunde guztik, maioria absolutuakin batzutan da bestetan ez. Bueno, hori, gero egia da herri bat izan dela, hizkuntza politikaren inguruan balako nik uste adostasun oinarri batzuk lortu ditugunak urte eta alegin askoren poderioz, nik uste ezaugarri importante badala. Horrek ekarri du bereziki igual gaurko gaira lotuta, kanpora begirako hizkuntza politikan zerbitzuekin lotuta, bueno, impulso potente bat eta laneako jokaleku bat markatu izana. Aldiz, barrurako, bilar, geroko mainguruan guk ez genuke parte hartu behar, lan hizkuntzakin, badazkagu arazo handik aurre egiteko, muskulua falta zaigu. Eta zer, gero euskara zerbitzua zere zerbait esateko esan zenidan, ez dakit, euskara zerbitzua, segun hundi bediatzen da, baina 86an sortzearekin batera sortu zen lanpostu bat itzultzaile administrari laguntzailearena, eta gero udal euskaltegia. Pixkanaka azten juntzan, eta nik uste kolpea ondina eman gendula 2000an, EBPN-eren garai hartan aprobetsatu gendun, da zerbitzua pixkat integratu gendun, eta batzen naiz katalanek esate zutena ez, formazio, dinamizazio eta traduzio eta korrekzio, guk etzau idakago, euskara zerbitzuaren barruan 13 lagun gaude, 8tik 8 udal euskaltegin daude, 5 gaude bulegoan, eta prestakuntzarena euskaltegitik ematen da, eta beste itzulpen zuzenketarena gehi bereziki dinamizazioarena zerbitzutik gaude ni arduradun bezala, eta bi euskara teknikari dazkau, kanpo barruko planak dinamizatzeko. Udalako 21 milioiko aurrekontua du, eta euskara zerbitzuak 1,1-ekoa horrek egiten du 1,5-a, 1,3-a da udal euskaltegiaren gastuko aurrekontuakin nahi naiz, eta 1,2-a izango litzake beste. Hola, marrazkia eskar bat. Mados, bueno, ikusi duzen bezala, eta lehen ere aipatu dut, lehengo mainguru hau, zerbitzua euskaraz, izena eman genion, baina egia da, gure artean, horren dela bihazteko solasaldian, aipatu genuen agian, lehenik eta behin, azaldu beharko genukela, behar nola ulertzen dugun, zerbitzu euskaraz, ez? Ea ari garen euskaraz eskeineko dituen zerbitzu ez, ala udalak eskeineko dituen zerbitzu ez. Ez bimodutara uler daitekelako euskaraz zerbitzutik
eskaintzen diren zerbitzuak edo udalak euskaraz eskaintzen dituen zerbitzuak. Eta gian, lehen hausnarketa hortik etorriko litzateke, ez? Zertaz hitz egiten ari gara, kasu bakoitzean, zerbitzuak euskaraz esaten dugunean, eta zertaz euskara hitz egiten ari. Bueno, ez dakit, puntioi, uste neonek aipatu nula, eta gaur goizean, ez dakit, zein horratzetik anaitu da, evidentemente, Nafarroko zonalde ez euskaldunetik, ez? Orduan, hemen denontzako balio duen ez erresatea oso zaila da. Baina, ez, ba, gure hogeita mapik urtetako ibilbide honetan ere, lehen zarra deitu gaituzu, por zierto, ba, zea hortan, ibilbide hortan, claro, gu geuk ere evoluzio bat eduki dugu, ez, eta askotan, ni behintzat, lehenengo personan itzein da, hasieran zan, euskera zerbitzutikan, aber zerbait egiten duen euskeraz. Izan, helburua. Eta hori iruitza ezait, momentu honetan, claro, lege babesa hundirik ez dago ontokitako helburua izan litekela. Claro, erresistentzi helburua da, ez da, hizkuntza normalizatzeko helburu bat, ez? Orduan, bueno, ez dakit, pixka kokatzeko zen, ez? Gure hortik hasi ginen, eta orduan guatzen naiz oskorriko, bate-mate planteatu zuen oskorri, guatzen zate oskorri izin zen? Oskorri den emanaldi bat errinin behartzala eta, pues, euskera zerbitzutik antolatu behartzen, baina ez da bai dari gabe, ez atik euskera zalako, ez? Orduan, bueno, reskatatzeto, hoi adierazteko, evidentemente, gero hain, ba, zehar lerrotasuna, zitzeiten deu, eta orduan, ba, udalak ematen dituen zerbitzu guztiak euskeraz ematea zari gera, bueno, plan hortan pasagea, baina, ez dakit, ikuspegi nazional zabalo atetik aibalimagea, bueno, bakoitzak liseritu eta gestionatu beharko du hori, baina, claro, hori joan gauza bat izango bat, eta falean beste bat, ez? Hori. Guk askotan hor gero aditzekin ibiltzen ga, ez? Egin eta eragin. Gu eginetik hasi ginen. Alegia hartu, papel txurila eta hau ingo deu, eta hau izan udalak euskeraz egiten zuen ura. Oain saiatzea, bueno, ja funtzionarioa gehalako, eta dut, ahalik eta gutxin egiten, eta dut, ahalik eta gehien eragiten, ez? Baina, gero, zailagoa da, eh? Erresagoa da, egitea, eragitea baino. Eragitea zer, pues, kiroldegiak besteak edo besteak eman ditzala zerbitzuak eman behar ditun bezala, ez. Bueno, hoi zan, pixka kokapen bezala. Bueno, pues, nire kasuan esan dezakegu aldugunaz, batzutan euskaraz zera, zerbitzua emateaz eta zerbitzuak euskara ematea. Izan ere, bueno, nire realitateak behintzat ertz pila bat ditu eta problema batzuk ere bai. Eta uste dut hor elkartu ginenean ere komentatu genuela, gure kasuan hizkuntza politika edo pentsatzea edo aplikatzea langile bakarreko udal batean alferrikakoa da, ezta? Zeran, langile hori da idazkari, administrari, ez dakit atezaina, bada jendea atenditzen duena, eta hor hizkuntza politikarik edo udalbarruan egiturarik ez badago oso zaila da. Beste kontu bada gizartean, herrian eragitea eta hortan egitea. Eta batzutan hori, nik ditudan zera herrian eztasun hoietan, momentu honetan, kasu batzuetan, ez naiz, ez da horretaz hitz egiten ari ere. Eta beste leku batzuetan komentatzen genuen, ez? Herritarren eskubideak bermatzeaz haratagoko ikuspegi argi-argia dago, eta hori ez da udalaren helburua. Baina nire realitateak behintzat ertz pila bat ditu, eta kasu batzuetan, zera batean kokatu gaitezke eta beste batzuetan, beste batean. Horren bueltan, hori, zerbitzua euskaraz diogunean, badirudi beti lehiatigari lotzen gatzea eskiola, ez? Bueno, gaur egun, talen ere Alba gaipatu du, gainera, badirudi orain lehiatigla hori, orain lehiatigla bidezko hori, orain elektroniko bihurtzen ari dela. Nola ulertzen dira herritarrak udalarekin dituen harremanak edo
nola ulertzen da hori, hori kontu hartuta, bueno, argi dago hori errealitateak desberdinak direla. Bai, hori guatzen nahi zudu alto batean atearen dula gaia, uste 2012 zala, ez? Eta gaina izenburua jarri genion, nola zen? Zein da zure udaleko hizkuntza politika, eta galderakin hori, eta gero erantzuna zen, begiratu mesedez euskara zerbitzutik kanpo. Eta, karo, egutzate, batzutan deprimentea da, esan da, jugu, ni zertan nabil, ez? Baina, bueno, da azkenean ikuspegi orokorrago hori, ez? Azkenean egiten nahi gehan hori orokorrean eta zerbitzutara ekarrita, pues ikusi behar du lenguarekin lotuta, zer egiten duen euskara zerbitzuak eta ze zerbitzu ematen dituen euskaraz, garrantzitsua da, baina beti izango duneko txiki bat. Eta orduan, zerbitzu hizkuntzarena, ba nik uste historikoki, baina udalen komposizioa, osea, udalen arkitekturan ere hori izan, sartu eta erregistroa izan, lehiatila bat, iaia, garai bateko kajadarrosetako zela, ez? Guatzezatik kajadarrosak zertzian, banko. Ez, ba, bueno, ba, lehiatila hori hola da eta erregistro horiek hor mantentzen dira, baina udalak asko aldatu dira urte guztia gutan. Orduan, nik bi ikuspegi hortan, bi aldaketan nagusi ikustetut. Bata da, lehiatilatik, lehiatila fisikotik, lehiatila elektronikora pasatzen nahi geha, hori atea da lehen, eta esan dute, eta berretxingo nuke, baina uste garrantzi gehiago eman behar digula. Gerratako da, baina nola dazkau gure webak, nola sartu behar da herritarra horrea. Eta, bueno, ez deno dazkau elebitan, webak, ja, baina elebitan nola dazkau. Sartzen da eta hartzen duzu hizkuntza aukera eta edo ez sartzezea. Sartzezea gaztelania ez da gero angoien dakazu aukeratzekoa. Gero atakoa, baina hizkuntza aukerarena hor dago eta horreon behar du. Evidentemente dakaun, ez dakit udalegea atzea botako dutuena, baina ez gara udalegea zai. Herritarren hizkuntza autua oain dala berroi urteti dakau, orduan hori operatibizatu inbeharko da. Baina nik uste txuri eta beltz dala nola operatibizatzen dugu. Eta nik uste, klabea dela informatikoak aliatu egin behar ditugula. Osea, behar ditugu informatiko euskaltzaleak, ja. Zean, azkenean gauza pila baten programazioaren zean, bihotzean, ja da hori nola egiten den. Ni beti esatet, weba elebitan dago, ezta? Weba esatet netenean, gero webaren barrutikan edo tramitak online egiteko bide guzti hori, hizkuntza aukera horre ongoa, baina zuk hizkuntza aukera hori lehenesten balima duzu, zenbat elebidunek aldatzen dugu hizkuntzaz ematen diguten arekiko. Eta konkretatuz bi aukera daude, alegia ematen digute gaztelaniaz eta daukazu hizkuntza aukera eta hartu egiten dugu. Eta guk hemengo ehuneko ehunak aukera hori egingo dugu. Baina problema ez gara gu, eh? Gu gea, batzizate iztutuan kanpana de gauz, no batzen nua, normalena, gu anormala geha, estadistikoki anormala geha, gaude kanpo. Gehienak zeiten du jartze zaionari segi, eta ezagutza gehitzen bali madu, probabilitatea izango da, pixka gehiago. Baina hizkuntz aldaketa lehiatila digitalean, inbehar dugu beste zentzuan. Beste zentzuan esan nahi du euskera zen behar du, eta hizkuntza eskubidea mantendu, gaztelaniaz nahi du nantzako. Hoi nola egiten da? Ni iristen ez maila batea, baina gero bat hasiko da kukietaz hitz egiten, beste hasiko da ez dakizertaz, eta informatikoa behar ditugu, hoi ondo bideratzeko. Bueno, hoi da, nik uste, hortaz ezak esan du bezala, inigo, mintegik egin behar ditugu, kasu honetan informatikoekin, hau dena operatibizatzeko hobeto. Karo, honek ez dio balio eta faliakoari, baina bueno, nire nahiz niretik hitz egiten. Eta beste aldaketa nik uste perspektiban da lehen esan dakoarekin, ez zen nahi testa euskara zerbitzua kontua, alegia, eta lehiatila ere ez. Lehiatila batean herritar bat, zu ez nuizkuntzat nekane, zu nun bizitza, Donostin. Zemata aldizkuntzea urten, Donostiko udaletxeko lehiatila batea. Zero. Eta, bueno, albokoa junda behin, eta zein du, erroldatzea giria behartzu, no ez? Ingo zuen online, o junda presentzialki. Hoi, daude gauza gehiago, baina ia beti izaten dira intentsidade eta iraupen txikiko harremanak. Eta kiroldegia apuntatu da zaude? Ingo zu, FIPAMP, spinning,
pinpun, panpan, denetatik, ez? Zemat irauten du espinineko kurso batek? Udalak ematen du, eh? Zemat kiroldegi daude Donostin, 17. Zemat irauten du espinineko ikastar bat? 50 ordu, astero, ordu bete, kurso osoa, eta musika eskola, eta gizarte zerbitzutako ez dakiz. Ordu nik uste taldaketa bestea hori dala. Zerbitzutaz hitz egiten nahi gehan nean, EAE nahi bali maezue, gure 87 dekretua jartzen duen, gizarte izaerako departamentuek antolatzen duten ia dena, hori da guretzako zerbitzu hizkuntza bezala organizatu beharko genukena, ez. Orduan hori da, pixka bat zerbitzu hizkuntzaren kontzeptuan, ba, garai bateko harrerako leiatila hortatikan, nik bi aldaketa handi horiek ikuste dut, ez, bata da digitalizazioana eta bestea da leiatilana, por supuesto, baino multzo potoloa beste guzti hori da, ez. Kulturetxeak, bai, bueno, nik horretaz gain gaineratuko nuke badagoela administrazioak orain gero eta gehiago baliatzen ari den beste zea bat eta da komunikazioa, komunikazioa, ez bakarrik atenditzea, ez da bakarrik leiatilan atenditzea, da jendea informatzea, egiten denaren berri ematea, eta hor agertu da baita ere, nik adibidez txiki-txikiak izanik ere nire herriak gero eta gehiago da Facebooka, ez dakiz zer, bestea, Twitterra, WhatsAppak, sare, eta hori guztia ez bakarrik udalaren izenean, baizik eta udala osatzen dutenen langile, politikari eta guztien zea, erabilera partikularrean esan nahi nuen, beti ere bere roletik, ez da? Zenbat eta zenbat komunikazio generatzen diren, eta ze zaila den hori guztia kontrolatzea, hori guztia planteatzea perspektiba, hizkuntzaren erabileran perspektibarekin. Ados, bai, ikustu damen bi gauza ez. Irautza digitala, egia da arratzaldean izango dela, eta berariaz, hasieran ez genekien nola egine tokia jardunaldietan, baina bai iruditzen zaigu, eta aipatu duzuna hori aliatu informatikariak edo, justo Isa fakultategoekin, beraien, zera pesatzen eginela beraiek ere hori zuten zuten. Hor aliantza bat sortu behar dela, hori informatikari euskaltzale, eta udalen artean keskaz ikusten delako, eta bueno, horre arratzaldean ere izango dugu horren inguruko kutsa tresna ditu diogun hori. Aipatu duzu, eta egia da, horrekoan ere bile ginean hori izala hizkuntza eskubidez ari garenean, horre testu inguru desberdinak direla kontuan hartuta, ez batean, lege babesare oso desberdinak delako, agoizko kasuan, non euskarazten ofiziala, edo lasarten ez. Egia da, zuen kasuan hor, hizkuntza eskubideak bermatzea bere horreta izan dela lehen urratza ez, edo lehentasun. Non egon dira hor lehentasunak, ze estrategia, nola egin den hori gero, esan dagoa, Iñakiren kasuan, zuen epatzen zenuen, eta epatu duzu ja fase hori, kagozen artean gaindituzta dagoelako, eta beste ikusmira bat dakazuelako, baina zuen kasuan, hizkuntza eskubideen berme horretara iristeko urratzak eta nola gauzatu dira, eta horri gaian, bi gauza bat batean oso herri txikia dielako, eta bestean, herri handia den horretan, lege bat bezik ez dagoelako. Ba, hori, lehen komentatu du, bueno, ze Albak komentatu du, bueno, zera jarduteko oinarritzat hartzen aldiren horiek aipatu dituen zuzen ere ordenantzak. Eta, bueno, izan ditzakete bere pegak, eta baina jarriko dut adibide bat. Behin, baino gehiagotan pasatu zaiduena batez ere AESKoan. AESKoan, esan dudan bezala, herri txikiak dira, badago entitate handiago bat, hori askoko batzarren nagusia, beste eskumen batzuk ditu, eta entitate hori badu gorpu pixka bat gehiago, ez da? Momentu honetan izanen gara plantillan 8 bat lagun.
gainbera dauden herri hoietan oso erabilia da herrikoei lana eman behar diegu, argudio hori. Ezta? Jendea eutsi nahi da, jendea eduki edo ez joateko neurriak hartu nahi dira. Eta orduan, zenbait erabaki hartzeko orduan, batez ere lanarekin zerikusia duten hoiek, lanpostuak direla, kontratazioak direla, eta horlako gauzak direla, joera handia da pentsatzea nor egon daiteken herrian interesatuta, eta herriko horrek interesik balu, ba horri erantzun ahal izatea. Eta horrek galarazten ditu hizkuntza irizpideak. Alderri horretatik badakit, eta hori egia da ordenantzeketa, badituztela pegak, badituztela kontrako zea batzuk. Baina guretzako adibidez oso oso eraginkorrak izan dira, ze ordenantzak jarduteko orduan bete beharrekoak dira, oinarri bat jartzen diete, eta ez dugu, eta hori oroitzen ez, bere garaian ere planteatzen denola. Kontxo, ez dira unean uneko erabakiak hartu behar. Ez dira beste erabakiak hartu behar, zera, une bakoitzeko egoeraren, egoerak eskatzen digunaren arabera. Eduki behar dugu hizkuntzarekiko irizpide bat, sendoa eta zera. Eta horri esker, gero ja ez da atzera, beste kontu bada, gero, zuk aipatu duzun bezala, muskulorik ez izatea, eta gauza batzuk ezin egin izatea. Baina behintzat, ez dira erabakiak hartzen, zera, irizpide, hizkuntza irizpideak, momentu honetan aplikatzea interesatzen etzaigulako. Eta gauza bera pasatu zaigu agoitzen. Genituen beste ordenantza batzuk, baina berritu ziren nahi zorritzen zehazki, 2014an edo, uste dut. Beste kontzeptu bat zuten ordenantzak ziren, eta horiek aurrera egiteko aukera eman digute. Segurtasun juridikorik ez dugula. Eta edoze momentutan agertzen altzaigula sekulako arazoa, ez dakit hemen dagoana, uarten, ez dakit non, bestean. Baina badugu suerte puntu bat, herri txikia gara, eta guregan inorrez da fijatzen. Eta alderdi horretan, momentu honetan ez dugu arazorik izan. Eta ez dugun bitartean, kontxo, nik beti nire zinegotziei esate dugu, guri ez zaigu inporta, guri inporta zaizkigu, gure ordenantzak, eta horiek markatzen digute bidea. Problemak etortzen badira, etorriko dira. Momentuz, libratu gara eta horrekin ari gara. Bai, egia da gero, agian, urrengoan, baina egon gaur bat ordenantzea, bat, aletzea, zekaso zen duten edo, gehien bat hori kontuan hartuta, legeak berak ez duela babes hori eskintzen, gerorako utziko dugu. Iaki zure kasuan, lehen esan duzu, eta gerorako, apurat hori izan ja, hizkuntza eskubideen bermearen fasea, ja nolabait, badagola, nolabait gandituta, lasarten, ez hori, apuratia minimoa dala, ez ja, aurrekoan ez genuen, aipatzen zen genuen ja, proaktibotasuna, ez, hori dala baina gakoa, zain dute... Ez da lasarteren inguruko zebate hausnak, eta bat, nik uste dela labur esan da EAerako hausnak eta bat. Eta ino, esan, euskaren legak 40 urte ditu, ez, orduan, batzutan oain ja, aprotxatuko, kontseiluari pixka kritika egiteko, ez, eta ez du, beti gabiltza hizkuntza, bromentan da. Hizkuntza eskubideen defensa horrekin, ez da, evidentemente. Baino, segun nun, oi hartzunen hizkuntza eskubideena, bai, baina eski hori betetze estanean, jaia urraketa larri batez, nik uste eta helburu horrek jazta kalainbesteko
zeharikan, bertan, udaletik, egiten dian, ematen dian zerbitzuen kontestu honetan. Euskararen presentzia bermatu behar da. Euskararen presentzia bermatu behar da. Hizkuntza aukera uki behar du herritarrak, evidentemente. Euskarari legea jartzei gu, hor daude hizkuntza eskubide, horiek, osea, fase hortan ez gaude eaen. Udalegean niretzako paradigma aldaketa bada. Osea, baino eske bi zentzutan, bata da behar linguistikoa da gau, aldatzeko, zan bestela resistentzi parametrotan nahi geha, behar soziolinguistiko bat da gau, a ber, 21. mendean Europaren erdin hizkuntza minorizatu bat, evidentemente, eremu mistoko hizkuntza legedie batekin ezin da normalizatu. Osea, nahiko zailtasun bat hau bestelako armamentu juridiko linguistiko batekin ere egiteko. Oso zaila da hau. Orduan, bueno, gauza bada, pues, hemen erresistentzi planteamentua badago, baina normalizazio planteamentu bat balimadak hau, eta euskararen ofizialtasunaren eaen 40 urtetik gorako planteamentuaren ondoren, nik uste euskararen presentzia ere ziurtatu behar da diskurso zaharkitu badala. Eta udal legea, osea, dakau behar linguistikoa administrazioaren funtzioa proaktiboa izan dadin. Baino larria, osea, nik uste hala behar dula, alegia badago lengo kontuarekin, administrazioaren helburu jartzen balin badeu, bueno, gu bitara eskaintzen dut, herritarrak aukera dezala, hizkuntza minorizatu bateko, pues, gu bezalako anormal linguistiko batzuk, gehi gure inguruko beste geruza bat, ba izango gara 1/5 edo 1/10 konstienteki euskarazko autua ingo duna. Ta eskerrak. Baina hortikan eta 180-tik arte erakartzeko administrazioak ezin du, zeak bota du, Inigo bota du hitza da, ezin du neutro izan. Postura neutroekin ez da hizkuntza normalizazio dala esaten dugula eraldaketa sozial ikaragarrizko prozesu bat posizionamendu neutro batekin ez da aktibatzen, ez da katalizatzen. Orduan, hortik zantzen, lasar teoria da, Gipuzkoako lehen datuak eman dizkizuet, atzeko bagoian, ba, ez dakit aber bat ema da honemen, bai, Donostiarrekin, Irundarrekin, Errenteriarrekin, da Pasaiarrekin, gu gaude atzeko bagoian. Hoi oso harri daukanik, eh? Baino, EAEko plantamentuaren aldetik, nik uste eta administrazioak behar dula, behar soziolinguistikoa daukagula, jokabide proaktibo bat eukidezan, eta gainea, marko juridiko bat dakaguain, nik uste hori egin behar degula esaten diguna. Hor, nik uste paradigma aldaketa batean gaudela, adibide bat botatzen deni beti izarekin. Udalegea, agarazti guten, esatzen, eh? Erortzen, botatzen dago bestela. Udalegea, 179 dekretua, 27. artikuluak esaten du, udalek, herritarrak hartatu behar dituztela, aurrez aurreko harremanetan, eta telefono bidezkotan, lehendabizi, beti, euskaraz eginaz, eta gero, herritarrak egiten duen hizkuntza autua errespetatuz. Hoi paradigma aldaketa bada. Ja, ni seguru nago, esango nuke, euskara teknikari batzun burun, euskara zinegotzien 183,6%-aren burun, eta administrazioko langileen 189%-aren burun, bere jokabide linguistiko zuzena dala herritarrak hautatzen duen hartara egokitzea. Eta orduan esatzen, bueno, gauza berdina esan duzu, ez? Ez. Esatetena da, administrazioekin behar dula, lehen hitza euskeraz, eta gero egokitu proaktibidadea hori da. Hoi da proaktibidadea, baina hori da, netzako txurila eta beltza da. Ze nahi dugu bilatu, eta horretik kritika, ez? Hizkuntza eskubidea berma da, etxezela, por supuesto, arretan egon behar dutenak elebiduna behar dute, por supuesto. Baina eske, legeak ez digu esaten, eh? Legeak esaten digu, beste zeo ze. Dala, herritarrari administratu, enplegatu publiko hori zuzendu inbertza jola euskeraz. Eta gero egokituko dala. Nik uste hori dala proaktibidadea, hori da behar duguna, hori da lehiatilaren formatuera onda. Baina eta hori aplikatzen badu kiroldegiko, kulture txeko eta gizarte zerbitzutako zerbitzu guztitara, zenbat enplegatu publiko dazkau EAEko administraziotan, herritarrekin harreman zuzena dakatenak.
bota, milaka mordo bat. Zenbat interakzio euki dituzte horiek, eta ez lehiatilakoak, hemen Antiguoko kiroldeiko monitorea da enpresa kontratatu batena zeinak bete behar dituen Donostiko udalak dazkan hizkuntza bete behar eta jokabide berak. Beraz, monitoreak herritarrorri klase euskeraz ematen hasi behar zaio. Eta ulertz espadu, evidentemente, esplikazioa gaztelaniaz eman behar. Zikio, baina tortilai buelta eman dakau. Hori nik uste, behar soziolinguistikoa dakau, lege markoak hori zehatzen digu, egin arazten digu, eta uste gaudela momentuz limboan. Osea, hori ez da berez etorriko. Hori gauzatu inbehar dugu, erabakik hartu behar dugu, hori aktibatu inbehar dugu, baina atutiple. Bueno, hori da nik takaten zea. Bueno, aldiz, ez dakit, igual, Nafarroan errealitatea oso bestelakoa da. Begira, hortxe du, bueno, zera, eta klabe horretan, ez, leku askotan guztiz gaindituta dago, hori. Beste kontu bada, bueno, eta berriz, leku asko eta askotan, hortik tiratu behar duzu. Hizkuntza eskubideetatik tiratu behar duzu, ere kontuan hartuta, udala edo zera, hartzen duen rola, ez? Ez dakit, besterik rol informatzaile hartzen badu, euskararekiko edo laguntzaile edo kontxo. Badago Nafarroan hortik tiratzea oraindik nik uste dut zenbat lekutan luze eta askotan zea bera. Beste batzutan udal eragile baldin baditugu edo zea noski kontzeptu hori askoz zea gaindituta dago, baina hori zenbait lekutan. Ba, nik hau esan detenean, ez dio dezerken zen Nafarroan beste planteamentu batzuk egin behar dianari. Noski, eta ez dakit, ba, uarteko ekin, klaro, ez daigute usten arretan egon behar dunari hizkuntzeskak izuni jartzen, pues, klaro, gaude egoera hortan. Eta batzutan ere, saldu behar duzunean, ez hori bakarrik. Ze horiek ja dira antolamendu eta plangintza kontuak. Baina bakarrik tokatzen baldin bat zaizu, aritzea eremu guztiz erdaldun batean, adibidez nire ondoko zera baliaran hasi den lankide bat. Berria baditu ez dakizen bat herri eta saldu behar du gure hizkuntza dela, oraindik. Ez du balio. Gertatzen dena da, gero botatzeko asmoanekan, baino egoera txarrean egon liteken planteamentua edo egoera kaskar batean gauden tokitan eragiteko modua ez dugu generalizatu beharrik. Zein behar dugu. Amurrion ere horrekin aritu, ez? Amurrion eske beste egoera batean gaude, eta gaina beste lege beharkizun batzu dazka, orduan, oika zaleratu nahi nitun, karrotik tirein behar dalako, zentzu horretan, ez? Bestela, nik uste dakaula resistentzi zeakin bakarrik ari gala, eta tokin pila batean resistituin behar da. Baina hizkuntza politika proaktiboak egiteko beharra dakau, eta erantzun gizuna ere, izan hori jartzeu, udalerea jartzen du hori, bide erakuzle, eta ezke, hemen ezkan pila ez ditut errepikatuko, inigo gota itxulako. Horren, bueno, pues, eta toki askotan hori iten nahi da, edo UEMA bere funtziotan da, bere muskuluarekin, pues, praktikan hori olako gauzak iten nahi da, baina ez da UEMA-an kontua bakarri, momentu enten, EAEko, udal gehien ontzea terrenoa joko zelaia hori da, hoxe pixka. Ados, balakaz hor, ez da egiten bizo izatzen duena da, ados egon da, plantamenduarekin, baina egia da oraindik eskubideen parametroena, argi dago proaktibotasuna, azkenean beste urraz bat ekartzen duela, zera ez, administrazioen bete beharrarekiko, eta beste posizionamendu bat izatea, baina egia da igual, erresistentziaren ezaugarri hori badatorkigula edo badatorrela oraindik gertatzen dielako eskubide urraketa larriak. Zai dute bai eta lege marko egokia dagoen tokietan ere. Zai dute lehen aipatu dut, orain dela bar urte hemen Kataluniako aditu batek esaten duzuena hori ez,
eskubideen aitortza eta zera bermerako mekanismoa eta bestela homilia zala, ez da zai dut hor, nik ustut nire hori oso nire ditze askotan hemen gertatzen dena da edo ose, bueno, behatokia dakago hemen, igual hori tokatzen zailoko kudeatzen badagoela horrendik, bueno, pertsepzio azkenean errealitatea dela, ez? Naiz eta bueno, gauz askotan lege aurreratuak izan eta ez du gai bat duzuna, ez? Bai, ez inkluso ezarrita dago osakidetzara joaten garean, eta ja ez da udala, baina megafonia bidez lehen mezu euskarri izan behar dela. Mezik jarretzen dute gaztelania ez da elebakarrean izaten. Bueno, bueno, zai dute... Bai, baina nik esan nahi nuna zan, jo, eske, gauza bat esatezunen ematen dut bestearen kontrako esatezula, eta ez da hori. Baina, bida, badaukagu joera bat, ez dakit, hau tesin bat egin dezala, bat ematek, psiko, sozio, ez dakitza. Ba, dakaun gauzarik zailena eta txarrena azpimarratzekoa. Gero esateko asmoa, no? Baina obratu ingo naiz. Kontratazioa Irungoa izango zen, lehen galdera induna. Eta emakumen zarekin lotuta Irunen etxezetxeko edo gizarte zerbitzutatik egiten den zerbitzu horren kontratazioan, hoi da dakaun problema. Hoi problema bada. Baina gure problema nagusia, nik uste dut, gai hortan kontratazioan da, beste bat batak izut. Eta da, Bilboko udalak, Bilbon egongo dian 27 kiroldegietako zerbitzua, 16 urte zazpiko ume guztientzako kirola tutiple antolatzen duen hortan, hizkuntza klausula sartuta dazka, o ez? Hizkuntza klausulak ez txartelak bitara egoteko. Jarduera horren hizkuntza euskara izan dadin zan, ulermena ziurtatuta dakau, komeni zaie denei, denak esaten nahi gara, elebidunak ari gala sortzen horrela, gaztelania, osea, oso garbi dago. Problema da, homilia, ez, problema da, bueno, hain nahi zitzaiten, bueno, ni atletikekoa naiz, ez dakit hemen Bilboko udaleko norbait dago, ez dakit, botatzen dut adibide bezala, Gasteiztar bat ikusi eta arekin esartzeatik, baina, gaia hori da, osea, lehentasuna hori da, Bilboko udalak sartuta dazka, baina ez ja gero jarraipena eta gaina eta gero santzio, ez ez. Sartuta dazka 16 urte zazpikoentzako jarduera, kirol jarduera guztik euskaraz izango diala, Bilboko udalaren gobernantzaren barruan sartzen dian kiroldegi guztitan. Trontzu hori da, lehentasuna hori da, hori konponduta dakau. Ba ez, astegea homiliataz hitz egiten, edo oso zaila dan, eta inigok esan duena eski hortako minteri bat antolatu behar deu, haber nola iristen gean, ba, etorkin dian, amala urdu, eta haiekin, haber, orduan, pixka nahi perspektiboa da, oza, guazen, dazkau kriston mekanismoak, eaen, gai hoiei, eltzeko, eta gainea, inigo esaten nahi zaigu, eski ez da aukerakoa. Ez da aukerakoa, oza, sartu inbehar ditu Bilboko udalak, eta sartze ditu edo ez. Agurrekoan eta esan adibide bat, beste mintegi batean, eta esaten, joe, pues, sartze espaldi maitu, igual, nola da, diru kontuen euskal epaitegia juten danean Bilboko udalea auditoria egitea, sartu dezala auditoria neurtu beharreko gauzetan, legearen betekizuna, ezue, baldintza plegutan hizkuntza klausula sartu gabe dazkatzue. Zatik ez dugu planteatzen, hoi da niretzako lehentasuna, men, arazoak eukiko jula kontratazioan, zarra geanak eta beste guzti jo jubilatuta gero ere, bai. Baina kontua da, lehen etxitako edo nik ustez lehentasun linguistikoa undieneko horiekin aiote gean. Ta sartzen ditugunean, arazu eukiko dugu jarraipenakin. Ta eukiko dugu betetzestianekin. Baina, bueno, engo gara beste fase batean. Bueno, hori zen. Baina, zei dute, arazua dagoela, eta, bueno, urrengo puntua hortara zetorren, ez? Apur bate tresna, eta bai, egia da, kontua da ez dagoela orokortuta, zain gori da benetan dagoen egiturazko arazoa, zorgatik humiliarenak okatzen dut horretan. Zain dute badago, inoko epatutu badago bete beharra, jaz noa ja bete arazpen, hori aurrengo faseara. Baina egia da, ze guztu aurrengo galdera hortik zetorren, ez? Azkenean, gaur egun, edo, bueno, azarteko kasuan, gero, zera, idoiak epatutu ordenantza, zorgatik nahi nuen gero behar bat ordenantzen inguruko bezalako, zegite, aletzea, edo nola eginda ordenantzaren bidez. Bueno, ez saiestu, baina, bueno, autonomia erkidegoko legeak
arautzen ez zuena, pues, nola egin da ordenantzaren bidez, eta gero Lazarteko kasuan, batu, bueno, eta lehen eraipatu da Lazarteko udala, eta dute, azkenean, ospetsu, bueno, ba, horre urratxoiek egin izan direlako, ez da, apuratu horien partekatzea edo zan tresna horiek, bueno, haber horien eragin kortasuna edo... Erantzun niko dut. Ba, hini bilurtu inaiz, eh? Osea, irakasle galegoa hasi da nian lasertetaz itzitu, pero uff. Baina ez, bueno, ba, jo, ez daki kontratuena esan dute. Bueno, hoi udaltopen botasun baitare inigok, ez? Hau ebilak elkarrekin otea, ez tarteka. Zan, ez? Pibana eta hor, ez? Denogatu ginen. Pibaren euneko hogeia ikaragarri da, ez? Bai. Hoi ikaragarria da. Horren, Pibaren euneko hogeia dakau. Eta udal legeak esaten du kontratazio guztietan, bueno, utzi dezagun baldintza plegu duen kontratuetan, denetan hizkuntza klausulak jun behar dutela bakoitzean tokatzen zaiona, ez? Kontratuaren objektuaren arabera. Ze proportziotan alegia goazen egitearik eta, bagoazen egitea neurtu dezala bat ematek administrazio guztien artean egiten dian kontratu guztietako plegu guztietan hizkuntza klausulak zenbatetan sartuta duen, eta horrek Pibaren, euneko hogeita bat hori, oi, euneko egun balima da, zenbat dihoazti, ze proportzio da hizkuntza klausula dunak pibarekiko? Zenbat? Zenbat, euneko bat, o 0,5, ez dakit, ba izango da ekiz. Bueno, pixka trampak indihoa, guazen kentzea, zan, orko gehienak izango dira, obrak, eta hornikuntzak, eta ez dakize, hiru kontratu mota dazkau, obrak, hornikuntzak eta zerbitzuak. Guazen zentratzea zerbitzutan, dialako gaurko gaia eta hizkuntza eragin haundiena dakatenak herritarren hizkuntza jardunean, ez? Harik eta bere egin dezagun. EAEko kontratu publiko, zerbitzuen kontratu publiko guztietatik, berbitzaik diruta neurtuta edo bestela, kontratu kantidadea neurtuta, ze proportziotan dihoa hizkuntza klausulak badituztenak. Pues hori dauneko unera eaman behar duna, ez? Zehaz, lege aginduz. Piskat hori da nik uste tresna, ez? Guk adibidez, eta ja piskat terreno teknikari pila bago duen menda, terreno zehara jota aipatu dute, Pibarek pixu idaka. Gaur egun, osea, horren ondoria zer da, horren ondoria da hizkuntza politikaren zati handia kontratazio publikoaren bidez egiten, egiten dala. Ostia, pues, elduin berri jo, bai ala bai. Osea, kriston pixua dauka, legez egindu, agindu barra, pues, orduan, elduin berri jo. Orduan, hau lotuta dago, gaina haitu ginen izketan, aurten ateagen duen hor zatxo bat ez, lantxo bat, etorkizuneko euskara zerbitzua, o, ibili ginen hor, bueno, beste gauza batzun artean, hau ere bai botatzen, eta goatzen naiz, gaine Xabir Arauzok intzun, zea bat, eskematxo bat, eta zeregin estrategikoak, operatiboak eta laguntzazkoak. Hau ja dijo autokritika, eh? Osea, goazen ustea udalekuak egiteari, eta goazen egitea kontratu publikoetan, sartu behar dian hizkuntza klausuletan, gure energiaren zati handi bat jartzea. Hau ja da autokritika, osea, haber zertan nahi den. Zerbitzu hizkuntza nahi zaigu gestionatzen, eta gu eigea, goatzen zatea hasierako zen, egiten, alegia euskara zerbitzutik, zerbitzuak egiten. Eta gukingo duna izango da uneko 0,5, eta handikan egiten nahi zaizkigu uneko 80. Orduan, azteko, brrrn, aldatu merreu. Bi, lan hizkuntzakin lotuago dago, baina abertzen bat energia sartzen duen itzulpenean da zuzenketan, edo eta gauza bera, brrrn, eta hemen jartzen duen energia gehiago, ez da? Kontratazio publikoan, ez? Eta balengoa, esan eto hor ikusi behar da proaktibidadea. Guk ere badukau ordenantza bat, hor lehen aipatu dana, gero udalege berria, gu momentu honetan egiten nahi gehana da. Lortu deu, eta hortako administrazio elektronikorako pausuak balio izan duigu, ez dakit toki guztietan Gipuzkoan badakit baiet, administrazio elektronikora pasatzean prozedura administratiboak zatu egiten dira, ez da? Espedienteak horti gestionatu behar dituzu. Eta bere txarran daka gauza hon bat. Han definitzen diala tramite guztiak. Eta hon, iaia jun behar dezu, behar markatzen dizun. Hon, tramite bat guk sartuta dakau, oain digesta da administrazio elektronikora pasea baino, oida asmoa, kontratazio bakoitzak eskatzen du
Euskara zerbitzuaren txostena. Guk egin deun, guk saldu deun formatua izan da. Lanpostua sortzen danean Euskara zerbitzuari txosten bat eskatzen zaion bezala, hizkuntza eskakizuna zein izan beharko lukeen, da derrigortasun data eta horren proposamena eskatzen duen bezala, kontratazio bat donaldiro, gure gana dator, guk aztertu iten deu, eta hor duen, erabiltzen deu. Oain 15 urte ingen duen kontrataziorako ordenantza. Erabiltzen deu, udalegeak eta 169 dekretuak esaten diguna. Eta indarrean dagaun euskara planak esaten diguna, dalako kontrataziora eraman behar deu, zerbitzu hori udalak emango balu bezala edo baldintza linguistiko bere txutan egin behar deula. Ezta? Horrekin, segun eta zein den kontratuaren objektua, basartzen deu klausula administratiboetan edo zeatan nola da karatulan edo bestela teknikoetan, egoki iruditzen zaiguna, eta hori da gure proposamena. Gero eta liteke hori, ez, baina, bueno, gehienetan, eta guain momentu enten, adibidez gauza horietan indarra hundia egiten egia, iruditzen zaigulako zerbitzu hizkuntzan eragiteko tresna nagusitako bat badagoela. Hortaz, osea, azkenean tresnak bidia, da, edo kontratu bidez egiten zu, edo bestea lehen atea da, ez, bestea da langile propioekin egiten desuna. Eta pues, horre ere, igual gehiago egin dugu hor, ez? Baina, xiat, hori aipatzen. Bueno, barkatu, eta hau, berriro, ez da berez pasako, sartu in behar dira gauza horiek, egin in behar da tokia, eta gero, bueno, ez da beti berdin, ez da git, bat ematen esan, zelan pila, baina, bueno, zelan pila, igual in behar du itzulpen gutxillo, udaleku gutxigo eta hori gehiago, baina ez da ere txurita beltz, igual, obretarako edo hornikuntzarako egin litezke pauta batzuk beti berdinak dianak, baina ni zerbitzutako ez nuke utziko kontratazio organoetan beti berdin hartuko nuke zerbitzu bakoitza, ikusi zer dagon, eta horren arabera, por ejemplo, 27. Artikulua zeinetan esaten du lehen hitza euskeraz egin behar zaiola, han sartu, eh? Eta hi ez da, arek zerbitzua horrela eman behar du, ez? Luzat zuten aizan. Eta erorizta edan, bai, erorizta. Ba, ez dakit, gu zenbait arlotan berdintxu ari gara, ez da? Eta hau ez da bat ere zientifikoa eta ezer. Baina konturatu gara azken urte hauetan, zerbitzuak hori kanpotik eskaintzen hirugarrenek ere eta eskaintzen dituzten horiek elebitan eta eman behar zitu ustela eskatzen denetik eta ikusi dugu gora egin duela ikasleen ikasle kopurua herriko euskaltegian. Gora egin du hori eta gora egin du batez ere goi mailetan titulazio bila joaten diren horien kopurua. Orduan guk, ez dakit, berriz esaten dute, hori ez da bat ere hori, baina, bueno, kuriosoa da, eta nik uste dut, reakzioa, eta batzutan hori gertatzen dela, ez da? Gauza askotarako, udako lanetarako, edo, eskatu behar baldin bazaie hori, hori izan du, eragin handia alderdi horretan, ez? Bueno, ikusten dutela hori bere burua prestatu behar duten hoien kasua. Guk adibidez badugu zenbait zerbitzutan klausula horietaz aparte aritzeko euskara, bueno, euskaraz aritzeko protokolo bat holako zeatan sartzen ez dena ta. Eta hori da erabiltzen ari garen zea bat, baina egia da guk dugun problema handiena ez da momentu honetan egoitzen kasuan ari naiz, zeren beste entitateek lehen komentatu duan bezala txiki txikiak dira eta bueno, egoizku udalean esaterako hori gure problema handia da hori hor dagoen jendearen proaktibitate hori askotan falta dela protokoloa ez dela betetzen, batzutan igual telefonoz deitzen duzu eta hartzen dute hartu behar duten ez beharrez duten moduan eta zer, bueno, pues hor
Ez baldin bada gauza bat, beste batek egiten du zea huts eta holaxe. Baina bai konturatzen, osea, konturatu garela gero eta gehiago, osea, argi dago olako irizpideak beti hartu behar direla, behar direla kontuan. Begira, hori ere izan du eragina, esaterako aezkoan, lehen esan dut hori jarduera nagusi bat badela nekazaritza, baina ere turismoak badu zera, pisu importante bat. Eta horren eraginez, turismoaren eraginez, jendeari arreta egitearen zera, eraginez, momentu honetan turismoaren arloa euskaraz ari da lan egiten barne, osea, hizkuntza lana da. Euskara parte importante batean, langileen artean, bueno, txostenak eta gauza hori guztiak euskaraz egiten dira. Eta gauza neurri horiek hartzen dute, ezta? Badute potere hori eta bueno, aipatu dudan, ez? Ertza hoietan guztietan, bueno, pues badaude gauza kuriosoak, hori da, pues hori arlo hori euskaraz funtzionatzen duela, baina bueno, ondoko idazkaria ere eta ondoko herriko zena guztiz erderaz ari da eta hori. Soluzia, eta hortan ez dugu soluzioa turismoa da, guri begira ez, bertzen. Soluzioa ez da, soluzio gurean, bueno, ez dakit, ez da oso ortodoxoa esatea, ez? Baina batzuta ez dut hemen, eta guk hemen zer dugu egiteko, pues, denbora pasatzea eta hiltzea edo jubilatzea, ez da? Eta izan ere batzuk, pues, nire adinekoak dira, nirekin batera hasi ziren eta nirekin batera jubilatuko dira. Eta aldaketarik ez dagoen bitarten badugu jai. Bai. Denbora pasatu zaigu. Zaino dute agortu eta ondo agortu ere. Bagenuen gero hori etorkizun hori begira, nik uste dukakoa batzuk atara direla, bihar hemen politikariak ere izango ditugu, hizkuntza klausulak, kontratazioak etori dana, badago beraria ze jarrita, uste dugulakoa berta, eta inigori ere horregatik eskatu genion itzaldia, bueno, itzaldia horri begira egitea, pues, bueno, egia dekusen dugulako, gehien batea eren kasuan hor badagoela, baimenetako, lanketa bat egin behar dela, bereziki, zera, inaik epaitu duen moduan, bueno, hor badagoelako potentzialitate bat, eta hori ustiatu behar dela behar bezala. Bezala hori, teknikaria, baina ekintzaileak ere badira, egingo duguna da, orain, urrengo elkarrizketari ekingo diogu, eta azken tartean, bueno, pues, zuei egin nahi dizueten galderak ere orduan txertatu, zer hori horrekin nondo iruditzen bazaizu, gado? Hortaz, bueno, txalo gobero batea, guai. Hala, pues, era mago dut.